Egun ondenoi, gaur hemen elkartu gara Andoaingo udala osatzen dugun 4 alderdi politikoak 2021ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena irakurtzeko. Tituluak dio Euskara lanabez aro berrirantz. Erabilera eremu berri eta ez formaletan ere Euskarak arnaz berri. Tentuz, baina ateratzen ari gara azkenean beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ez ezik, jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkartzeko ohiturak, aukerak eta guneak. Osatzen gaituzten besteengana biltzeko joera. Eta horrekin batera, ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere ahal balitz, hobera iristeko itxaropenez. Eta erabaki sendo bat dugu gidari. Ez dadila funtsezkorik ezer atzean geratu. Ez da euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egin dio euskarak pandemiari aurre, eta gurekin irten behar du garaile. Izan ere, aro berrian, gure eta geure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun egin gaituen egoera larriaren ondoren, harreman eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira. Eta are berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Hori da, aro berriaren ezaugarri nagusienetariko bat. Eta hori bera du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere, naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea. Eraginkorki, tinko. Euskara, Euskal Hiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, IKTek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio. Komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zinez zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da alor horretan ere Euskal Hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana. Besteak beste, erabilerarekin, zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balio erantsia dakarkiona. Eta argi geratzen ari da, erakunde publikook eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik, ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu. Erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela, argiro erakusten ari garelako, adibidez hezkuntzaren munduan, hedabideenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean eta beste hainbatetan urrats ausartak eman behar direla eta ematen ari garela Euskal Hiztunen eskubideen gauzapen errealean. Eta horietan guztietan aurrera egin beharra dago, jakina aurrera pausu sendoagoak emanez, jarraikortasunez, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztion konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera, honek beste ikuspegi bat erantztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalekin batera, eremu ez formaletakoa landu beharra dago. Behar besteko lehentasunez. Euskal Hiztunak naturaltasun osoz gauzatu behar dugu euskaraz bizitzeko aukera. Eguneroko harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur eta kirol eremuetara igarotzean. Hori bera baita, hain zuzen ere, euskaraz bizitzearen esanahietako bat. Esan dizkigulako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atseden eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor aurrera egiteko, hiztunen konpromisoa ez ezinbestekoa izango da instituziok egin behar dugun ahalegina, bitartekoak jarri eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizi indarra dugu jokoan, eremu formalez gainera, eremu ez formal hoiek euskararentzat irabaztearen erronkan.
Izan ere, alor horretan, euskararen erabilerak jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan oso bereziki gazteengan euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte, bestalde berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokienez, eta askotariko antolakuntzarako joera dute. Kluba, federazioak, elkarteak, taldeak, nekez bilatuko genuke esparru egokiarik gazteengana iristeko. Euskararen erabilera ez formalari bere biziko bulkada emateko. Partaide gazte zein ez hain gazteengan euskararantz urratz eraginkorra egiteko gogoa aktibatuz. Horra, beraz, eginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidearen hastapen honetan barreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabilera eremu berrietarako euskara bidelagun ez ezik lanabez eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu, gure gizartea gogotsu, gure herria erabaki hartuta, abia gaitezen. Bai, mila esker